animale guztiek heldu lekuan ordenagailu moduko bat eramaten duzue. Pantaila hortan zer ikusten duzu? Pantailan? Bueno, ni gasko ez dut behiten, batzutan ez usta behiten naizelako, baina, bueno, normale noain perfila eta hola eramateu, baina gaur kontan, ez? Ba, denbora, zenbat kilometro goia zen, velozia dia, ba, batio medixuak, batioak iru segunduro eta ez ere iso. Ba, denetik, azkenen, ba, kilometrok, abiadura, denbora, jakiteko gutxira era karrera nola joan, da, gero, ba, batiok, pulsoa, ba, denetik, azkenen, denetik bizkat. Batez ere denbora eta kilometroak. Zertarako gola biltzen duzu, Garbina? Entrenatzeko, bueno, ikusteko batioak eta egiteko entrenamendua, eta gero, lasterketan, ba, batez ere zer jamar dugun jakiteko. Uf, nik zartzen dut distantzia, abiadura, denbora eta gero igaiteentzat egiten dut alaik lap baitut batioak. Karreretan eta entramendutan ezberdina da pantaia? Ez, nik egiagan berdina uzten dut. Ba, nik bereziki eramatet bai mapa kurbak eta ikusteko eta Climb Proa Garminekoa ikusteko zen bagatzen daiten portuak igotzeko. Ba, nire kasuan, ba, denbora. Bueno, entrenateko erabiltzen dute bardina da, ze ez duten beste pantalla bat, gero potentzia iru segundutan, bihotz maiztasuna, tiempo de vuelta, velocidad, kadentzia, distantzia eta velocidad media. Eta karreretan eta entrenamendutan ez berdina ote da? Ba, nire kasuan lehen bai, baina Garmin hau ez dut asko kontrolaten, así que ez dut egin beste pantailarik. Denbora, batioak iru segundutan, pultsazioak, kilometroak, abiadura, eta nik ordua ere badakot, eta ez dakit zer gehiago. Karrera du ordua begiratzen duzu? Ez, karreratan ez, baina entrenatzen bai. Ba, entrenatzeko potentzia eta pultsoa, distantzia eta denbora, eta poco más. Lasterketetan diferente izango da, traka ere mango duzue behintzat. Bai, ba, bain esatezu lagoen jarriko, ez jaztutan eola. Ba, ez da asko, ez. Denbora, batiok, abiadura eta ba, zema kilometro bazen. Traka ere matea beraz, importate izango da hor. Bai, gaur bai, baina bueno, nire kasun nola ondo ez dautzeten horre ukiko ez, baina ez da uste kasu asko egin goien dit. Orokorrean karreretan bai eramaten duzuela traka. Bai, normalen bai. Ta gehien bat kanpondianetan, bajadatan da kurbak ikusteko, portu zenbat gatzean, ta bai bai, oso garrantzitsua. Bueno, entrenatzeko eta karrerako pantaila diferente erabiltzeu, baina bueno, entrenatzeko distantzia, denboa, pulsoa eta batiok, eta igual beste gauz gehiago bezala entrenatzeko, pantailatan datu gehiago, baina karreran datu gutxigo bezala. Distantzia, batiok, velozidadea eta pulsoa. Eta gero, ibilbidea sartuta eukitze dugu, ba, karreran jakiteko kurbak, igoerak eta hola hobeto jakiteko. Ba, eta aletik gaztak bizaltzen gaitzu eta ba, lagungarrisa da puntu estrategikoak ezagutzeko. Eras Mikel Gaztainak, irotzu zendareak prestatzea izue traka, eh? Bai, dana, jana be bai, da oso ondo zaintzen gaitzu. Zure garaitik ona, zenbat aldatu dira katxarroiek? Bueno, dana aldau da ez, bai potenziometrokin hasi eta Garminen ja ruta guztik ustez duela porcentajea norabide guztik, ba dan aldatu da ez. Eak gaina ja jateko momentuare aiatzen denen ja esan iten die Garminak, eta bueno, nik ustez hortan adelanto oso ondi dela, eta mejora ba, ondi etorri dela ziklistentzat. Zuri zen informazio mota iramatea gustatzen zitzaizu? Bueno, guk ez genuken hainbeste adelanto guain daun bezala ez. Azkenen gehiago ondo gereno ikusten genuen karreran zehar, eta azkeneko momentu arte, bueno, aurra jatzen baginen, bagenekien forman gerela, baina bueno, ez da guain bezala. Eta entrenatzeko araian, zer informazioa erabiltzen duten entrenatzeko abiadura bakarrik edo beste informaziori? Gehiena abiadura eta pulsoa ez, hortan gero egia da bai abukaeran bai potentziometroa sartu zala pixkat, baina bueno, gu ez genuen erabilia eta bueno, kanbioa ba, oso ondia da. Baina ni normalen karreratan ez dut erabiltzen, baina ez diot behiratzen.
Eta entrenatzen? Entrenatzen, bai. Entrenatzen azkenen garrantzitsua alako aseriek talaiteko. Baina seritatik aparte, ba, ez zait iruditzen horremesteko garrantzia aukenik. Eta trakak sartu alizatea eta inbeste erreminta ditxula, ba, erabilgarria da, eh? Bai, bueno. Ondo, hau azkenen jakiteko portugola zenbat gehatzean daula, baina... Aher, nik behintzat ez zait iruditzen behar-beharrezkoa da gauza denik. Baina ondo, ondo entortzea. Lasterketa eta entrenamenduan diferente da eramaten dezuen pantaila. Bai, lasterketan bakarrik gehiengoa ba, kilometroa da denbora, zenbat geratzen da metara da hori. Batioak da, ba, eraten duzenak. Kasu ustatzen zaitu? Ba, potentzi eta pultso datu ikustea. Asko mugitzen aldezu ala? Eh? Asko mugitzen aldezu ala? Bueno, asko mugitzen aite iate. karreran jarraitzeko eta hori, ba, batzutan asusta. Ba, ni guajora ematen dut duela bi urte, eta ze garbinekin bukatu nun pixka eta askauta, ze bateria juten zen ordu berdin, eta aldatu nun, eta guajoekin oso ondo, ze interfaza oso ondo ikusten da, eta nire ustez lasterketan juten zanean oso joditua sufritzen taula, ba, hobe da ondo ikustea datuak, eta garbinen gaina taktila zen, eta urakin ba, mugitzen zen pantea guztik, da joten zen atomar por kulo. Eta ze datu gero mantenitu zuhor? Ba, normalian ematen dut, iruzuntako potentzia, kadentzia baita pultsua, zenbat kilometro gehatzen diren portuako, eta gero dakat beste pante bat ba, portu guztikin, eta gertatzea ezkit hor zeigoko dugun lasterketako itzen. Informazio asko prozesatu beharra beraz? Bai, kontutan eukibidean gauzak. Bai, desberdina. Entrenatzeko nire baten dut baita egunean ze hor dudan, eta baita beste pantaila bat seietarako. Eta seriak egiteko beraz zer ematen dezue? Ba, denbora, batioak, pulso medio, batio medio eta momentuko pulso eta batioak. Eta lasterketan ere, suposatzen dut, trakak ere erabiltiko dituzuela? Bai, hori da, Euskal Herrian ez, suertez dena esauketan dut gutxi gora bera, baina kanpora bai esanean bai. Jaitsieretan adibidez, importantea da traka erabiltzea, edo ez duzu, jaitsiera batean traka behiratzen. Ba, nik igoeretan baino gehiago, jaitsieretan jartzen dut mapa, ba, burat ikusteko kurba estua edo zabala datorren. Bueno, nik nekasun kilometro jartzitu eta gero denboa. Bai entrenatzen egia batiok eta pultsu ikasoite dugula, baina nik uste entrenatzen hartzitun datuik jo karreran ez duela iguala, inbeste garrantzi. Beldurtu ingo ginekela datukin, eta nik nekasun mitzat kilometro da denboakin nahiko izatez bai. Ez behar indena maten da zue beraz entrenatzerako garaian eta karreran? Nik nekasun bai, geho bai dau jendea ba, bat joketan jakitea guztia ez zaiona, baina nik nahi izatez ez eman, ze ikustet entrenatzen baino gehiago emateiteula bat joketa esatez, buh, hau igual gorri egungoa eta orduan, ba, bai, nahi izatez denboa eta kilometroekin nahiko. Bai, nik entrenatzeko eta azterketak egiteko, normalean bat joak eramaten ditu eta abiadura, eta malda, ez dut eramaten zer gehiago. Bai, lasterketako egunean, normalean, traka jartzen dut, garminean, eta trakarrekin lasterketa egiten dut. Ba, entrenatzeko kasun nike batzutan sartze jot. Sartze jot karrera ikusteko, oza, karrera rekorria ikusteko, zena kilometro gatzeien, eta oi, pixkat ikusteko abe, rekordatun barraukaten, luzatun barraukaten, eta hola. Diferentea da karrerako eta entrenatzeko pantaila? Nire kasuan ez, baina bado asko bai. Bai. Eta lasterketan behintzat, suposatzen dut, importantea dela ere traka eramatea, gaur bezalako egun bat oso importantea. Bai, traka klein prolo funtzioarekin, badaukazu goerak eta guztia, zenbat faltatzen den koronatzeko, pendientea eta ondo dago. Niri lasterketetan ez gustatzen datuak ikustea, soilik denbora eta kilometroak eta batazbesteko abiadura, eta gero entrenatzen ba, batioak eta argelaukak bai gustatzen zaizkit ikustea. Gaurko karrean markina ba, buruz bakit, ba, adibidez ba, Navarran eta ba, Estellakoa adibidez ez dakigu, ba, hor traka da Porto Entxako ba, importantea. Beraz, importantea da traka sartzea karrera bakoitzen eta ikustea nolakoan ibilbidea. Euskal Herrian ere erabiltzen dezu olakoa? Ezagutzen dituten karreratan ez, eramaten ditut gehiago batioak, baina hola, ez da, nahonean ziur nola dian portuak eta eramatez bai, traka normalen. Nero ari zarete horri begira, pixka noiz benka begiratzeko asuntoa?
noizbehinka. Bereziki sufritzen nahi naizenean jakiteko zenbat gatzen dan. Eta ibilbidea ezagutzeko Euskal Herrian diferente izango da, baina ibilbideak ezagutzeko Espainiako kopan da ibilbidea importantea da. Bai. Oso garrantzitsua. Maskena atza kontu batitoko portutan. Ba, adibidez, kilometroa geratzen bolin bada, ba, zure burun denbora kentzen zua zorri eta erresa hobita. Euskal Herrian gutxi gora bera kontrolata dituzute ibilbideak, baina bai kanpora juten zaretenean, bai bere bizikoa da trakara matea, ez? Bai, hoi da. Hemen azkenen urtero karrerak ez di asko aldatzen, orduan gutxi gora bera errekorrio guztik ez hautze ditu. Baina, ja hemen dikatetakon oindik importantzi gehiago hartze dute trakoiek. Zuk jakingo zenuke, krak gabe ibiltzen, bai entregatzen eta bai karreretan. Bai, nahi gusta ez zait, mapak eta geografia ondo ikasi eta eukitzea, asik hoi gabe moldatzen naiz normalen. Eta ba, entrenatzeko batiokin seriakiteko eta hola, gai izango zinean? Bai, baina egia esan gaur egun oso garrantzia handia aukea batiok eta. Sondo, jakingo zenun hori gabe lehiatzen? Ba, egia esan behar handik horretzuten guztietan behar inkorritu eta nizuk jakingo esaten pixkat, igual galdezka baitu hartu genuen elkarri o bertako dan batei, baina esatezula dudok ikon duke bai. Ba, eba, ni azken etortzen naiz atletismotik eta atletismoan bakarri behatzen genuen denbora, oza, zenbat zerrik mutara juten ginen, eta orduan ba, oitutan hau ezerrez behatzea. Ni gustoko dut potentzio metro gabe entrenatzea, baina, bueno. Entrenatzeko seriek tableteko zaila izango zen, baina konpeditzeko nik uste baietz. Gero igual zenbat gehatzean jakitea eta hola ondo etortzea, baina